arratsalde guztioi, eta benetan, eskerrik asko elektrotxarangak, eskerrik asko piratak, haupa zuen. Ezer baino lehen, jai honen protagonistak, abertuko dira non estratokia gurekin. Lehenik eta behin, sakatu elektrotxaranga eta eskifaia kofradia. Txalo gero bat horretza, venga! Jek, elektrotxaranga eta kale poza, txarangazo eta ingura, eskandalue eta pirata bihurriak, eonian elektrotxaranga eta filibusteroak, Donostiko elektrotxaranga eta ubarroiak, elektrotxufla eta tragarraunak eta patxaranga eta sardinera. Aupai! Txalo bero bat guztientzat, mesedez. Bueno, oindala hilabete batzuk, bigarren elektrotxaranga topaketaren antolakuntzari ekin genion. Aurten Donostian izan behar zen, benetan Donostia bilakatu delako jai herrikoien hiriburua eta piratek egiten ari daren lana benetan brutala da. Horregatik hemen gaude, pasaren urtean baino elektrotxaranga gehiago, gero eta indar gehiago daukagu kaleetan, gero eta gehiago gara eta benetan eguno zoragarria izan da, oso polita kaleak kolorez bete ditugu. Eta gana izan da zuen gatik. Bai kofradiak, pirata guztiak, eta bai benetan eskerrik asko elektrotxarangak. Hau batzuek, eskerrik asko, gora elektrotxarangak! Gora piratak! Pirata guztien izenean, ezkinaren izenean, mila esker elektrotxaranga guztiei, Gasteizetik, Oarsoaldetik, Donostiatik, leku guztiatik, mila esker! Jai herrikoien alde, kalea guria dielako, ezkina xibara delako, eman egurra, gora pirata!